Hasiera batean, eskulanetan trebea zela eta zirujau edo argiktari izatea otu zitzaion, baina azkenean kazetaritza ikasteketen alde egin zuen moduan gertatzen zen oro, interesatzen zitzaiolako eta mundua bera ulertu nahi zuelako. Irrati batzuetan parte hartzen hasi zen, leku guztietatik zetozen bidaiariei elkarrizketak egiten. Oianetan, glasiarretan, basamortuetan edo safarietan, bizi izandako abenturak kontatzen zizkioten. Guda berri emaile izateko aukera eskaini ziotenean, ez zuen zalantza izpirik izan. Hainbeste guda zegoen munduan, ezen hoietako bat aukeratzea zaila egin baitzitzaion, gizakien bortizkerien eta krudelkerien berri emoteko. Gaixoak ez zuen uste hain gaizki pasako zuenik. Ezbaik bere begiek ikusten zutena kontatzen zuen, baina baita bere bihotzak sentitzen zuena ere. Guda gorroto zuen eta bat bukatzen zenean denbora gutxi gelditzen zitzaion ospakizunetarako. Berehala izaten zuen beste batera joateko agindua. Eta askotan guda pila zegoen batera. Denbora pasatu zen. Maitagarri segundo bat orduak izan daitezke guretzat. Asteak txolarrearentzat, hilabeteak antzoarentzat eta urteak inurrientzat.